gurekin, Naia Laka, guapen! Naia, txalo bero bat. Hor jonkasen orduan jarri. Finio, guapo! Te mames, Finio, euren txiletarra. Bueno, kitorri, hola familia, gabon, Bai. Gabon, publiku eta danak, gabon. Pizka dakau altu jarrita, eta txikila gehan nahi arazoak. Bai. Hemen hau nik barran apoiatu. Bueno, zeure etxien zauz, Naia, bueno, eta zer moduzu da azteko? Zelan junda, lan asko kiozu? Uda, bueno, nahiko lasai. Bai, pizkat hau zinemaldi aurreratzen egon da neinien, pizkat ja ikusi dut gauzakin behar direz, pizkat prestatu egin behar da, eta bai, urduritasune hasi de pizkat egunek, azte pare bat aurretik. Eta Naia, ikusi duen jendiak eman dizun feedbacka, espero zenuna, obio, txarro? Bueno, nik askotan ikusten dut ez gauzak pizkat oso autokritika, naz, orduen, beti, haber zer pentsauko da ben jentiek, eta, bueno, harrera oso nauki da, batzuk igendun estrenaldize, eta oso gustora, Benito Anzola protagonista bertan egon zen, eta, bera izen zen protagonista. Bai, eta? Bai, estrenaldizein, eta geroko izketaldi horretan, berak bere espitz hori moban, eta... Eta, Naia, estrenuan prebia hori, ez dakizelako izeten dan, zeuretzako, zeu hasi berri basazela beha imundu ontan, lehenengo filma, ez dakizen sentitzen dan, da, azkenean guretzako lehenengo proba bat izango azango duen, bazakitu, juritasuna, presiño berbe bai, postasuna, eta arrotasuna, etxeko izazatut zuen, Naia. Etxekuek nahiko isilik eruten dabe, nik uste dut barrutik bai, arrotasun bat sentiduko dabela, baina, bai, ondo induzu, eta pizkat nahiko lasai, bai. Pizkat ikusi arte ez, bukaera, Naia oso ondo izea, baina haber zer dan. Hori da, ikusita gero ja esan dabe, ondo. Zortzitik infinitura, dokumentala, euskal zinemagintzaren historio bat, hor murgilduta dago. Gure zinema ez deu ondo ezagutzen, Naia? Nik uste dut ez bierdan moduen. Gauza asko, nik bebai asko ikasi dut dokumental honetan, ezagutzen ez nemazen lan asko ezagutu dutez, eta saiatu naz pizkat hori iruditara eta dokumentalera eruten, eta nik uste dut behar dugula pizkat horretatik ikasi, nik uste dut euskal sinema, ezagutzen dugu zela gaur egungo pelikula batzuk, baina ez dugu zela ezagutzen garai baten gaur egunera heldugarin lekura heltzeko egin ziren pelikula horrek. Orduan nik uste dut, jakintza falta pizkat igual egon aldala, baina horretarako dagoz dokumentalak eta gukein duguna bat izeteko esperuen. Bueno, eta Benitok esaten dau, gizatasunez egin behar diazela pelikulak, ezta? Baina, garo, gaur egun dakagun ia horrekin, adimen artifizial horrekin bebai, ez dakit zelan ikusten duzu, ez dakit zelan ikusten duzu, Naia, epengoz batin etorkizuna. Ez da erreza, ez dakit. Nik etorkizun hurbil baten, urrengo 10 urtetan eta ikusten dut pelikulak euskaraz urteten, ze ointxe azkenen urtetan ikusi dugu zenbat urten direzen, eta noraino heldu direzen. Orduan, nik uste dut motivazio bat badagola azkenen urtetan, eta nik uste dut urtengo direzela batzuk. Baina egize da zainduen behar dela, eta horrori arreta ipini behar jakola horretan segitzeko. Benito zein dan jakina aurretik, daukaguna da zure dokumentalaren trailerra. Ikusi trailerra eta gero kontatuko guzu Benito zein zan, eta zeba bea. Aurrera! Zeume bizi daiteke fantasia izpibarik. Nire bizi izan umetako esan dut, apurtxu bat entretenimendua izan zala, ez? Orduan ez eguan beste gauzarik. Que don Benito haya sido alguien poco conocido, ha sido alguien muy importante para el cine de este país y para el cine de euskera en particular. Ya tenía el veneno del cine desde bastante joven, ¿no? Y ha hecho mucho por el cine, ¿no? Dizdiz egiten zuten begiek ilunpean, baita orain ere, beren bizitzetara ekarritako argumentua gogoratzean. Euskal sinema ere etorri zen gero eta gero, ahal izan zuenean, inguruan teknikak eta joera intelektuala garatzen ziren bitartean. Nik uste gu eta baita ingurua ere konturatu zala, posible zala. Eta ikusi dugu nola. Hor txautuko dugu.
Ja pixkat ikusi dugu. Bai. Eta Benito Ansola, zinemagile eta zinemazalea, lekeitiarra. Bai. Zeba bea? Benito da pertsona bat bai lekitxon eta bai inguruen, nik uste dut danok ezagutzen dugun pertsona bat dela, bai abade moduen eta bai zinema saletasun horregaitxik, ze, azkanien Euskal Zinebileran sortzailetako bat bera izen zen, eta bultzatzaile nagusitariko bat, eta beti egon da gogori dokumental bat edo zer ikusentzunezko bat berari buruz eiteko, eta oin dela urte asko Miren Agur izen zen elkarrizketatzaile eta 3 orduko elkarrizketa bat eintzon Miren Agurrek Benitori berari buruz eta bere bizitzari buruz. Eta hortik, Xabier Villalba ekoizlea eta beste batzuk beti geuki dabe gogotan hori, dokumental bat egiteko gogori, eta aurreko urtien, nire bai beti jakin dut gogori dagoela, eta tarteko bai izenaz, eta aurreko urtien sortu zen aukera, eta aurrera egin duen, eta sortu gendun dokumentaltxu bat. Esan laik igual, amez txiki bat bete dela? Esan leike baietz, eta azkenien nik uste dut Benitok merezi dabela olako omenalditxu bat. Lehen behuki ditzu solan Euskal Zinebileran bebai, baina nik uste dut honek ja beste ginda bat izten dutzola bere bizitan indako lanentzako omenaldi bat. Eta aurreko aztietan, komentau dugu nintza, ze importantie belaunaldi barri esan datozen, ze fuerte, ze indartzu datozen bebai, eta nahia, horren adibide argi da. Bai, eta gero belaunaldi barriek argi izatea guretik egin behar dugula, gure gauzez, gure inguruan gertatu diren gauzez, gure historia hori ederra da. Orainen egin behar duguna da, nahi alaka babestu eta urrengo lanetarako lagundu, eta ez da izan anekdota bat, Benito Ansolari buruz kontatzen diguna. Kontatu dizazkigula gauza gehiago etorkizunean. Ze gauza hauek, pelikula hauek, non ikusi aldira adibidez. Osa, ointzen nik esango banean, nahi dut ikusi Euskal Zinema. Non, edo zelan indozuzuk. Lehenengo eta behin hemen. Hemen, aldian, baina. Estrenutan. Bai, hemen, eta baitxabe Euskal Zinebileran, Lekitzoko Euskal Zinebileran ikusi halko da dokumentala, eta Euskarazko zinema... Primeran ebe bai. Bai, primeran ebe bai. Eta, leku txiki batzutan, ikusteko aukera badago, baina nik uste dut gehiago behar direzela. Gainera Euskal Zinebilerak bertsolaritzarekin egingo dugu nostakit elkarlan bat edo zerbait, eta bagoaz guere kantura Euskal Zinebilerara lekeitiora. Etorri danok. Zinemaldia oso dago, baina Euskal Herrian gauza zuzia egiten. Urrian? Urriaren 18 asteburu horretan. Bueno, ez da plantxarra? Ez, igual libre nahor. Gero zure etxian utzeko jazula egiten? Bai, horixe. Bale, primeran. Ikusiko da. Eta, Naia, zer da zuretzako parte hartzia Zinemiran zuzendari gisa? Nitzako ohore bat, eta sorpresa bat. Eta ondinoko nik uste dut hau asimilatzeko abierko dela pasatzie, eta gero ja pentsatie, jolin, ostras, Zinemerian egon gara dokumental bateaz, eta gainera izan da gure lehenengo lan luze potolo bat, eta Zinemirara heltzie ja da, bastakit, sari handi bat. Beste ame txiki bat. Eta hori, astelenin izan zen, estrenaldize, baina... Bai, atzo bertan. Ez dakit publikoen erantzuna zelako izan da, naia, ez dakit feedback hori jaso dozu? Bai, politxe. Amaitxu zanien proiektzioa amaitxu, eta txalo zaparra dauki gendun, eta gero, izketaldi horretan, jentia ikusten zen gogoz galdetzeko, eta, Benito hasi zan berbetan, eta azkenien berari itxitzogun eta baina gero ja, izketaldi hori eta gero kanpuen ja jentiek zangatxo, zelako politxe, bai ikusten dugu lan haue politxixen alala jentiari irakusteko, ez dakiz zer, eta jentien erantzune oso politxixen da, eta lekitxarren aldetik oso. Leku marabilloso, gainera.